Egunon guztioi, Boiron gara gaurko honetan Cabo da Cruzeko kaian, badakizue herriko gune nagusia, Boiroko erdikaldea, hemendik 10 minutura dago, eta hau arrantzaleen kaia, kai galanta, kai ederra gainera, eta momentu tristeak etxekoentzat, Arraun elkartea Cabo da Cruz kilikolo dabilerako, haien trainerua azken postuan joan zen urtean neskek galdu zuten maila eta aurten kinkalarrian dira. Hemendik aurrerakoa, banderen lehia da, eta banderen lehiari begira, liderrak ditugu, zalantzarik gabe, favorito garbiak, gaurko honi begira ere bai. Ea zer dioen Eritz Hernandez lankidearekin bat egin aurretik, ea zer dioen orain, Ibon Gaztañazpi, gure adituak. Gaztañazpi jauna, egunon? Baita zure ere, Mikel. Bueno, ze tankera gaurkoari, itxasbera, eta ikusiko dugu gero nola doan goiza, ez? Momentuz ematen du, belainoarekin eta ez dugu arazorik izango, eta hori albiste garrantzitsu eta posgarria da. Bai, joan deneko 2 urtetan duela 2 urte batez ere hemen kinkalarria aipatu duzu, hemen kinkalarrian izan ginen, estropada bertan bera usteko arrisko ere bai, eta nik nabarmenduko nuke, baldintzei dagokionez, nabarmen, begira non gauden, hementxe, Arranplan, Antxerrian, Amaiketerritan, ura berak oraindik txantxo bat falta du, eta nire iritziz, arreta jarri dezagun, hemendik gutxira, Amaikaterrekin guruan, urak buelta hartuko du, atzo ere askotan aipatu genuen, marea bizitan gaude, hementxe bertan ikusi ditugu, hau aizelekuko gorra da, Miguel, badakizu zuk ere hemen, itxasadarraren barrukaldean egonagatik zenbat aize sartzen den, marea aldaketaren zain, egon nahi dut, eta gero ikusiko dugu, ea zer gertatzen zaigun. Ondo, kirol aldetik aztertuta, esan dezagun Orio eta Arraun Lagunak erakustaldiak ematen ari direla, bata bestaren atzetik, eta behar bada ikusi beharko dugu, kale zozketak eta zer ematen duen, eta banderaren atzetik nolako lehia dugun, ez? Euskotren Ligan eta Euskola Ligan, bi lider sendo. Oraindik errematatu behar dute, baina nik uste dut, batez ere Euskotren Ligan, liga erabakita dagoela, eta gizonezkoetan Eskola Ligan ere bai. Eta behar badanik, arretagune gorriena Euskotren Ligako beko borrotka horretan, zera ingo nuke, jarriko nuke, Hondarribia eta Donostiarra, Astillero ere oraindik badaezta ere argi ibili dadila, eta bestetik, Zarauzko Ikurriñaren bezperan gaude, abuztu erdira bagoaz, Andra Mari eguna laizzer, eguna proposa oso, bandera iztarientzat gaur izan daiteke. Ederki, Ehiztariak aipatuta, arrantzaleak ere bai hemen, lan asko egiten dutenak bateetan eta oso oportu klasikoa da, ea nola doazen gauzak gaurko honetan. Orain bai, Eritz Hernandez, zurea da hitza, aurrera! Egunon Mikote, egunon EITBko ikusentzule guztioi, atzo, estropada eremu berria estrenatu genuen Pobrado Karaminalen, gaur aipatu duzu Mikel, klasiko batera bueltatzen garela, Boiron gara Cabo da Cruzeko portuan, eta bertatik gozatuko ditugu estropadak gaurkoan urduritasuna, entrenatzaile eta arraunlarien artean gaurkoan marea bizitan gaudelako eta koefiziente altua emana dagoelako, beraz korrontek bere biziko garrantzi izango dute kaleetan eta txanden artean. Lehen da bizi, Euskotren Liga ureratuko da beti bezala, eta gainera urduritasunarekin batez ere beheko alde horretan, atzo Donostiarrak Hondarribiari zuen abantaia ia dena jan baizion, eta beraz ikusiko du gaurkoan. Zer gertatzen den bi traineruekin nork lortzen duen emaitza ona. Beraiekin izan gara, Hondarribia eta Donostiarrakeko partaideekin, eta hauxe kontatu digutena. Atzo kolpea, traineruan hartu zenutena, ez dakit nola daude buru horiek, ikusita gaina Donostiarrak koltsoia guztia jandizuela. Bai, klasifikatorian eta puntu atletikan oso gaizki gabiltza, baina oso talde ona dakau, eta ona da bakigula, gaizki jute zaigunen, ondo jute zaigunen buruakin jarraitzia, hotz jarraitzia, eta hola jarraituko dugu, azkenian 5 estropada gatzea, gure uneko una mango deu, eta gero ikusiko deu nun gauden. Bai, irutzez pixkatolak baloia kanpo botatzea, baina uste suerte aldetikan ere ez deula bate suerteik euki, baina, gure lanan nahiko ondo iten nahi geha. Estropada batzutan egia da ez deula gure uneko unaman, eta nola liga oso estu da hon, azkenian garestipatzea hori, baina irutzez guri aiten nahi gehala, ez justu gaude, azkenian horrek ere nekia sumatzen jutea, baina gu gurian gaude. Gaurko estropada eremu hiri daukionez miren, marea bizi-bizitan gaude, ez dakit korronten pendiente egon behar, zerri begiratzen gaur? Bai, azkenian koefizienteak superaltu dago, eta azkenian estropada eremu hauek ez ditugu asko ezagutzen, ez? Orduan gurian jungo gea, pixka ikusi besteik ere zituten, eta guriakin ez dago besteik. Bueno, ez dakit, goguakin. Atzo bai estropa polita atera ditzaigun,
nik uste azkeneko estropaetan egin ala pixka bat mailea igotzen, baina zan plasmatzen emaitzetan, eta atzo behintzat behingoz lortu gendun. Eta hori hola izanik, gure ustetan goragoaz eta horre jendeari indarra ematen dio, eta espero doi gaur errepikatzea eta horrek laguntzea hemendik aurreak goruntza egiteko. Demoraldian aurrera goitzen genuen eta aipatu zen idan, zierbenan, zuloan sartuzkero zaila dela hortik ateratzea, basabiltzate poliki-polikit, konfiantzaz, eta orain Hondarribia puntu batera da soilik. Nik uste hori dala, azkeneko estropak etzien atera, gu nahi bezain bezala, eta urduritasunak eta hor kostatu zaigula pixka bat. Ematen du, horrei buelta ematen nahi gehala, baina inoz ezin da filatu, lanean jarraitu behar da, eta eozein momentutan zulora erori daiteke, edo beste pausotxo bat ematea, asko betu daiteke. Ibon, gaurko estropadari daukionez gako ikusten diozu, marea bizitan gaude, koefiziente altua da, ez dakit, nola ikusten duzu gaurko eguna? Ez dakit, bildurrez, ikusi berko da ondoren, danetik anaitzea, batzuk esategu lehenengo kalia gaurko egoeran okorreagoa dela, ondo gutxiago daukala eta ez dakiz zer, kanpokuak ondo gehiago, normalen izaten da lehenengo kalia hobia Maria betia danen aiziaren babesa daukalako, aize pixka eta idu ateratzen, ez dakigu. Betiko ez, esango dizut estropa ondoren. Bueno, Urbieta jaunaren adierazpenak izan dira, eta, bueno, ilusioa badute, Ibon, eta funtsezkoa da hori, taldea piztuta ikusi dugu, azken estropa dauetan, batipat atzo, eta atzoko lehia horrek emango dio egundoko bultzada Donostiarren kuadrilari. Batetik maila eta sentsazioak izaten dira, eta gainera atzo bezala emaitzak aldekoak direnean, iruditzen zaite beste Donostiarra baten aurrean gaudela. Pasaden aste buruan ere, gauza honak erakutsi zituen, Urbietak prestatoriko taldeak, eta begira, Miguel, zenbat estropada falta ditugu bukatzeko, 5 estropada faltan, Hondarribia puntu batera, eta Astillero ere, nik orain dit, ez dute salbu ikusten, Salbu ikusten duguna da, lehen 3 handiak enduta, Zumaia. Zumaiak 53 puntu ditu, eta puntu asko dira, haien zorroan daudenak, eta gero, Zumaiak Ibaikari 6 puntuko tartetxoa atera dio orain arteko estropadetan, eta Ibaika Astillerori 3koa. Beraz, Ibaika, Astillero eta neurri handian noski Hondarribia eta Donostiarra dira hemen beheko joku horretan sartuta daudenak, eta Hondarribia momentuz puntu baten errentarekin, puntu bateko errentarekin jetxira zuzena kontuan hartuta, eta alderantziz Donostiarra terrenoa irabazten, beti gora, Ibon. Beti gora nabarmen, eta gainera kontuan ardezagun, Euskotren Ligan, zela estropada falta diren. Itxasolekuak, itxasoa pixka bat mugitzen bada, lantzatokiak, zarautzen, atzo 8 eta gaur 8, eta atzo 15 eta gaur 15, Ondarroa eta Getaria. Beraz, oso eremu exigenteak. Itxasotokiak teknikoki, fizikoki, patrontzan, eta abar. Bueno, az gaitezen, lehenengo txanda honetan, Ibaika arituko da lehen kaletik, bigarrenetik Astillero, 3garrenetik Hondarribia, eta 4garrenetik Donostiarra. Epaileen deiaren zain dira, eta ontziren bat estropada eremuan edo. Belauntzi bat, ederk ikusten da hemen, Miguel, lasai. Erdian ikusten dugu. Bertako arduradunen ontziare bai, baina ura eremutik kanpo doa, eta hemen arrauntzaleak beti bezala, estropada bertatik bertara jarraitzeko gogoz. Hemen bertako taldeak ez daude garairik onenean, Ibon, baina bai azpimarratu behar da, zaleak ikusi dugu balkoietan eta zapigorriak eta badaudela nolabait herritarrak bultzatzeko gogoz. Bai, oso zale leialak dira, hemengokoak, kabokoak gaur ere ikusi ditugu zapian dana eta zaleak eta bar, baina hala ere, Miguel, pasaren urteetan, baina tristeago eta kutsixiago ere, bai. Besteak beste, garai bateko txaranga eta oie danak ez ditugu ikusi. Eta momentuz ez. Zesta bai, baina beste erabatekoa. Itzali kutsua hartu diotnek. Guztiz normala. Guztiz normala. Kirole maitzak apalegiak badira, Bueno, eskifaiak aurkeztuko ditugu, iruditzen mazaizu, Ibon. Ibaika
lehen kaletik Inge Ugarte eta hiru bat aldaketa gaurkoan. Bai, estriborrean nerea Deo Barros hartu da, June Mikio eramandu Boskarren tostara, baborrean, hau oso ohiko aldaketa da, iazte ukanero, babor prankaldean, Teletxea eta Urbes hartu dira gaur, lehorrean, Uxue Rodriguez eta, Uxue Osa eta, markina beste Uxue Rodriguez, estriborretik aritzen da. Bueno, Astillerok bigarren kaletik egingo du lana, eta Lara Fernandez patoi lanetan, atzo gazteena atera zen Paola González. Eta celebre, lau aldaketa, bat aurrekalaria, eta besteak hirurak ababorrean. Hori ere badut entrenatzaileek. Alde bat, banda bat seguru zamarra, eta bestean nolabaite errota martxan. Gaur, Bazkezek hori egin du. Hirugarren kaletik Hondarribia dugu, eta hemen mugimendu bakarra. Estriborrean Boskarren tostan, atzo nahia onaindi aritu zen, gaur Jone Ugarte. Eta azter dezagun orain Donostiarraren eskifaia, Ibon. Bai, bi aldaketa, Marina Otaegi sartu da, Ireide Martinen lekuan, Veronika Abalo atzo Boskarren tosta baborrean, gaur Estriborrean, Enara Arruti lehorrean, eta Malen Galarraga gaur lanerako. Epailen agindutara kokatuta daude, baina argi ikusten dugu Ibaikakoen ontzia, Madalen trainerua, tosta pare bat aurreratuta dago, naiz eta geldi daude, ez dute arazorik, epaileak aginduak ematen. Begira, Mikel, Miren Garmendiak helduta daukan txikota eta Ugarterena. Ze diferentzia, atzore ikusi genuen. Bai. Oso luzero ezberdina. Tenkatuta eta bestea ez. Bai, laso. Eta Bilaxoanek utzitako traineruarekin Astillero, bandera txuria gora, bai! Orantxe bertan biali dituzte lanera, garbi esango dut, Astillero irutu zaite metro pare bat atzerago zela, baina txikotak ere ezberdinak eta hor ditugu lanean. Bai, aizea ere, begira, lehenbiziko eta bigarren kaleko banderak eroriak eta beste biak putz eta putz. Bai, beste biak bai. Hala ere, anemometroa markatzen diguna oso maila apaleko aizea da, 4 kilometro orduko. Baina begira, dagoeneko, lehenbiziko kaleko eta bigarreneko aurretik. Nik uste dut, aizearen eragina hemen diferentzia nabarmena dela. Bai. Babesa. Aruza itxasadarrean gara gaurko honetan, atzo bezala. Atzoko estropada eremua eta atzo Arrauliga nagusi hartu zuen herria aurrez aurre ditugu, Ibon. Zaleia azaldu behar diegu, gaudela Aruza itxasadararen barne eta auzoko herriak ditugula. Garai batean Kaboko eskifaian arraulari gehienak boirokoa ziren, baina ingurukoak beti baita ere apobrako baten bat, eta batipat Rianxotik ere hartzen zuten mutilen bat. Orain jadanik Kabok Aruza du bere nolabait arrantzalekua, baina hasiera hartan horrela zen. Ibaikak segundutxo bat hartu du, Astilleroren aurretik, orain bi ere bai, eta 2 segunduko tartean dira, Donostiarra eta Hondarribia, hor beste burruka bat dago, bi haue direrako sailkapenaren bekalde hau zuloan daudena. Bueno, alde horretatik Donostiarra eta Hondarribia eta Donostiarra, alkarren ondoan, ondoko kaletik. Begira, haize ufada lehenengo aldiz, 10 kilometroko ufadatxo bat izan dugu. Egoikutuarekin. Bai. Baina hemen gure ikusleak ulertzeko Mikel, egoikutua orain lehenbiziko luzean kontra izango dute. Kontra pixka bat baborretik. Hemen harrigarria benetan gutxitan bezala ikusten da. Lehenbiziko kaleko bandera guztiz eroria. Bai. Eta hirugarrengoa... Bigarrengoa hasi da, pixka bat mugitzen, hirugarrengoa eta laugarrengoa dantzan. Ibaikak gaur, esan beharko dugu, liga hasierako estropadetan emandako itxura azaltzeko gogoz behintzat badugula, lehen kaletik ari da, hori ere azpimarratu behar da, aprobetxatu dute, hasiera egoki bat egiteko, Astilleroren erantzuna ere nahiko ona, eta atzetik burruka handia Donostiarra eta Hondarribiaren artean. Hondarribia, 600 metro luze oraindik, gogoratu, atzo 3 luze eta biziabua egin zituztela, eta gaur betiko formato klasikora. 2 luze, ziaboga bakarra, luze bakoitzak, 1389 metro.
Gogora dezagun, Donostiarraren patroia, Nikole Maroño, Euskal Irrati Telebistak eskainitako sariari begira, lehen tokian dela, horregaitik darama EITBek babesten duen mailotori, eta hemen ditugu Donostiarrak. Donostiarra ez da liga hasierakoa, Ibon Urbietak Eritz Hernandez lankideari egindako adierazpenetan esan du, orain taldea piztu egin dela eta gaur ere lehian sartuta ikusten ditugu. Ibon. Bai, eta esango nuke, hemen Molla bazterrak eta libratu dituztenean, orain Ibai Kastillero Donosti lau ontziak abiadura berean doazela, Ibaikak lortu duen tarte ia gehiena, lehenbiziko minutuan atera duela. Hasierako txampan, bai. Eta horrela nik uste dut hemen nabarmen, lehenbiziko kaleak, geu gauden irteera eremu honetan, abantalea duela, babesa duela. 370 metro. Hor urpiletik ikusita ontziak, hemen dronearen bidez hartutako irudia, eta berdeak ari dira, behar bada Ibon, sufritzen orain. Bai, geure begiegi guztan dutena GPS-a ere horixe baiestatzen ari da. Ibaika buruan, Astillero hurbil, 3 segundora Donostiarra, 5 Hondarribia orain. Ez dut eze originalik esango, Ziaboga irterak asko markatuko du. Bai, noski. Urleun hauetan, popare girorik ez, poparerik ez hemen. 200 metro. Txanda ematen du hausteko zorian dela Ibaika eta Astillero aurretik, Donostiarra eta Hondarribia, ontzi bat eta erdi galduta. Astillero ere oso kurioso, Bai. Hor dira kanpokaldeko balizak, baten inguruan. Apela ontzia ere bai, oiala zabalduta. Ibaika estropadaren buruan, berehala ikusiko duzue, hor da, lehen kaletik errentiriakoen ontzia. Txaso Murtzia. Bueno, aparteko izerik esan kanpoan. Oso parekatuta irten dira biak. Bai, oso. 5 eta 34 hartu diote epaimaitik Ibaikari, Astillerori 5 eta 35, Donostiarrari 5 eta 38, eta Hondarribiari 5 eta 40. Astillero Ibaikarekin parekatuta. Ziabogan uste dut azkarragoa eman duela. Eta segunduren bat galduta orain Donostiarra eta Hondarribia. Maniobra ostean, Donostiarra 4ko atzerapena du, Hondarribiak 6koa. Eta aitzea 10 kilometro orduko. Hori da 9 metroak orain markatzen diguna. Eta orain Mikel Donostiarra eta Hondarribiaren artean, ene. 2 segundo. Lehen esan duguna, gaurkoaren ostean beste 4 estropada dituzte, ligari errematea emateko, gaurko 12. jardunaldia da, guztira 16 dituzte, eta bekaldeko burruka hori ikaragarria izango da. Esan dezagun, beko ligak kontuan hartuta, Zarautz eta San Juan direla, Euskal Herritik playofferako txartela lortzeko moduan direnak errenta galantarekin gainera, eta bestetik Galizian, txapela da lehen postuan, 77 punturekin, Tiranek 72, Amegrobe 2. da, baina oso urruti, eta joan zen urtean Euskotren Ligan aritu eta maila galdutako Cabo da Cruz, 4. da, 52 punturekin, belaunaldi berri bat martxan jarrita, Natalia Tubioren agindutara. Patroi eta entrenatzaile lanetan ari da Natalia Tubio. Begira Donostiarra, Mikel, kale Hondarribiaren kalera sartu da, Hondarribia bera ere, kalearen estriborraldetik. Danak datoz, Danak datoz poliki lehorraldera Ibon, ikusentzuleok, 4. kalea libre orain, 3. kalera sartu da baita ere Donostiarra eta Hondarribiaren arteko markaketa ikaragarria da. Atzeko ari naiz, errespetosoarekin, begirik kendu ere gabe. Ibaika eta Astillero, 800 metro oraindik helmugara iristeko, errenteriakoak aurretik, hemen Astillero, demoraldi osoan zehar bezalaxe gogoratu, Bilaxoanek utzitako Bilxedo Carmen trainerua erabiliz. Horentxe beste pare bat ostat Donostiarraren alde.
Bai, goitik hartutako irudi horretan dronearen bidez ikusten da Donostiarra eta Hondarribiaren arteko tartetxo hori hor Traineru erdiren badela. Bai. Traineru erdiren bat. Aurretik donarentzat gutxi, atzetik donarentzat ikeragarri. Gehiago gaurko giroarekin. Astillero lanean ari da, serio, haientzat esan daiteke izan dutela bajualdi bat, baina orain behintzat txanda honetan gehiegi sufritu gabe salbatzeko moduan izan daitezkela. Eta esango nuke Astillero nahi baldin badakora begira ere bai. Emaitza honan lortu dituela, Ibaikari gaur bezala gerra emanez, Zumaiaren aurretik ere bai, goiko hirurak beste maila terdi gutxinez. Oie gorago daude. Horan daude. Eta bestea, Donostiarra Hondarribiaren kalean, arazorik gabe, baina alde horretatik Maroñoren Urbietaren erabakia inteligente eruditzen zait. Baldintzak berdin du. Aurretik goaz, baldintzak txarrak baldin badira, bientzat txarrak. Bientzat, markaketa zuzena egin, hori da. Aurretik gara, 2 segundo, baldintzak alde neurrian antzekoak bientzat. Horrela bukatuta esan daiteke asteburuko arrantza baloratzen baldin badugu, azken bi kuadrilla hauen artean, Donostiarrarentzat horrela bukatuko balitz egokia litzatekela eta kezkagarriagoa Hondarribiar eginako. Segundo bat jandio, ama Guadalupekoak. Bai, hor dago, orain dileia. Ikusi behar dena da orain Donostiarrak estriborrera gehiago jotzeko aukera ere badu, eta ea hori egiten duten edota motorra astintzen jarraitu eta bere kalearen bueltan amaieran izan, ez? Momentuz Astillero ari da hemen estutzen Ibaikarekin parekatuta. Segundo berean, Bai, burruka latza, kontsolazio edo lehen txanda birabazteko. Burruka oso handia, atzetik aurrera ematen du Astillero badatorrela, baina Ibaikak eutsi nahi dio lehen postuari. Hor tentsioa, ordezkarien armailan, Donostiarrak badu errenta ona Hondarribiaren aurretik, ia ontzi oso bat, Erne Astillero eta Ibaikaren arteko lehia. Bideo finitza beharko dugu segurueni. Astillero iruditu zait. Niri ere bai. Bigarren Ibaika, orain Donostiarra, azkenean Hondarribiak estutu, baina Donostiarrak eutsi egin dio 3. postuari. 100% kronometraiaren arabera, epaimaitik pasatako datoa, Astilleroren aldekoa. 10:46 eta 28, Ibaikak 10:46 eta 29. 100% apal bat, baina 100% horrek puntu bateko balioa izan dezake. Donostiarrak 10 eta 40, 10 eta 80 eunen momentuz, eta Hondarribiak 10, 41 eta 85 segundo eskaz bat, baina nahiko garbi ikusi dugu hori Donostiarraren alde. Bueno, iragarkietara goaz, eta gero, epaimaitik eskainiko dizkiguten denbora ofizialak, eta protagonistaren bat, Eritz Hernandez lankidearen eskutik. Eritz, entzuten duzu? Bai. No estoy entiendo. Agur bero bat berriz ikusentzule zareten guztioi, hemen txegara gaurko estropada, Arousa itxasadarrean, Cabo da Cruzetik, Rian Xeira bandera jokoan, momentuz denborarik onena lehenengo txandan, Astillero markatu du, azkenean 26 eunen bizkorrago, Ibaika baino, 10, 45 eta 48,
10:45 eta 64 Ibaikaren denbora. Konfirmatuta baita ere Donostiarraren 3. postua, 10:50, laugarren Hondarribia 10:51. Aurrera, Eritz Hernandez. Bai, gurekin baitu Astillereko delegatua Sara, me imagino que ahora las pulsaciones habrán bajado un poquito porque justo además habéis sentado al lado de Ibaica. ¿Cómo ha sido esos últimos metros? Cuéntame. Pues bueno, pues un poco de tensión, la verdad, porque hemos ido un segundo detrás toda la regata y ya en lo último, cuando hemos visto iguales, yo la verdad que no he hecho más que meter presión a la gente del agua, pero parece que ha funcionado. ¿Y cuánto vale ganar esta tanda después del día de ayer? Y sabiendo, bueno, pues que estáis ahí en mitad tabla, digamos, no sé con qué objetivos, mirando para arriba, igual un poquito de miedo porque los de abajo también están apretando, no sé qué objetivos tiene Astillero para estas regatas que quedan. Bueno, a ver, el objetivo principal es disfrutar de esta liga después de que podemos estar aquí, que nos ha costado mucho trabajo, pero bueno, el objetivo siempre va a ser dejar 2 por detrás e intentar mirar hacia arriba. Ya que creo que este año es probablemente la liga más ajustada, la liga más Euskotren, porque estamos 5 equipos muy iguales. Entonces, pues bueno, con miedo a los detrás, pero la vista siempre es para arriba. Bueno, de momento habéis ganado hoy la tanda, veremos qué sucede ahora en la tanda de honor. Sorionak, felicidades y a seguir. Muchas gracias. Bueno, Astillerokoen helburua hurbilago, hau da, mailari eustea eta horre sendotzea. Ea nola amaitzen diren gauzak gaurko honetan, momentuz esango dugu, bigarren txandako ontziren bat bien tartean sartzen espada, puntu berdinketa izango dela Hondarribia eta Donostiarraren artean urrengo lau jardunaldiei begira. Segundo, borobila. Epaiek denborak bedinkazio eman diete, denborei, segundo bat. Astillero eta Ibaikaren artean, 26 eunen. Bueno, bigarren txanda dira batean izango dugu jokoan. Lehen kaletik Orio, bigarrenetik Arraun Lagunak, hirugarrenetik Zumaia, laugarrenetik Tolosaldea, eta guazen eskifaiak aztertzera eta zuei informazio zehatza ematera. Aurrera Ibon Oriotarren. Orion hiru aldaketa, Mikel, Udane Oioz estriborrean sartu da, badiola espaldara, Etxenike gaur atxeden eta Baborrean, Edituranga eta Nagore Urdapileta, Boskarren da zigarren tostetan, atzo Usue Urra, eta Oiane Iraolaritu ziren hor lanean. Behin ona etorri ezkero, entrenatzaile guztiena izaten dute, alik eta arraunlari gehienei estropada ematea, alba da guztie. Hori da, eta alde horretatik, 16 arraunlarik egin dute arraun horiok. Arraun Lagunaken 15 atzo 13, gaur bi aldaketa. Beatriz Piñeiro sartu da. Galiziarra bera. Maren Etxabe hirugarrena, Maider Bero bigarren tostara, eta Lucia Kanal gaur lehorrean. Estriborrean, Udane Goenaga amazta tostan, bigarren tostan, Aña Perez lehorretik gaur. Estropari begira. Hirugarren kaletik arituko dira, Zumaiarra, Kike Manterolak prestatutako emakumeak, hemen lau aldaketa Ibon. Lau aldaketa denak Prankaldean, Boskarren da zigarren tostetan. Boskarren tostan Baborrean, Laia Aranberri sartu da, Estriborrean, Alba Trujeta. Eta espaldatik gaur Ababorrean, Olatz berezi hartua eta Estriborrean, Irati Elejalde. Bueno, eta laugarren kaletik Tolosaldea izango dugu, momentuz garaipen batekin, eta hirugarren postuan ditugu Erostarberen emakumeak ligan, eta honek ere aldaketa desente. Eta nabarmen Ramon Erostarbe, orain abuztuan, uztailean eta pasaden urtean baino aldaketa gehiago eginez. Baborrean sartu dira gaur, Aizia Saez, Irene Zierra eta Maialen Ugalde. Eta Estriborrean, Ainhoa Tolosa eta Garazi Ormazabal guztira Mikel, 5 aldaketa. Ea ontziak pailen agindutera kokatzen, hirugarren kalean Zumaia Pronto, laugarren kaletik Tolosa ere bai. Aiziak lehunaldia behar bada? Bai, Arraun Lagunak bigarren kaletean zertxo baite atzeratuta da. Ez da txamotzago. Bai. Lehen ere, bigarren kaletik gorabera hori izan dugu. Arraun Laguna. Ari zaio, epaile Arrauni aurrera egiteko zanaz, ez da txorrek ez du gehiago ematen. Marinelen bat bidali beharko dute, hor zerbait ikuskatzera behintzat, eta... Hori atzerantz, hor numait. Bandera txuria gora, semaforoak eiukari oraindik, gorri berdea, badoaz! Hasi daba, Euskotren Ligari dagokion horrezko txanda,
Gogoratu Arraun Lagunakek 8 garaipen dituela orain arte jokatutako 11 jardunaldietan. Oriok 2 eta Tolosaldeak 1. Eta Arraunek jadanik branka aurretik sartu du Ibon. 8. segundurako GPS-a markatu du. Hori 1, Tolosaldeari 1, Zumaiari beste 1. Lehen oso azkar atera dira, lehenbiziko txandan, Ibaika eta Astillero. Lehenbiziko pikale hauetatik. Bai, branka aurretik, Oraindik minutua bete gabe. Bai, aurtengo Arraun Lagunak honen indargune nagusi edo ezaugarri nabarmena irtera. Irtera oso azkar ari da ateratzen. Justen da batio aldetik eta oso kuarela sendoa dela Etxaberena. Menorio, 28 poladan, Patxi Frantzesekin ere egon gara gaur. Eta esan dugu entrenamentutan eta oso azkar doala, abiadura punta oso biziak markatzen. Eta hori estropadara eramatean geixiago kostatzen zaiela. Lehen bikaletatik nola ari diren, errenta hartuta, Arraun Lagunak eta Orio, 11 bateko atzerapena Tolosaldea, Zumaia 5 segunduko atzerapenarekin. Bueno, segundu horrekin jarraitzen dute, Benarra, Ubera pasaz. Hori 38 palada hartu dizkiot, Arrauni 37 ia. Zumaia ikeragarri galtzen, Asko. Eta konparaketa egiten baldin badugu, Zumaia orain Ibaikaren denboratan ari da. Kontuan izan, orduan Astillero Ibaika baino segunduan motelago ari zela, baina azkenik lehen txandan Astillero izan dela garailea. Altzuet, makurtuta, ara. Orio eusten, Arraun Lagunak erasoan gogor eta Orio eusten alderantziz Tolosaldea laugarren kale horretatik, 5 segunduko galerarekin. Haize gutxi baino patroia makurtuta. Zumaia 8 segunduko galerarekin. Hala eta guztiz ere, Ibaika baino segundu bat bizkorrago estropada puntu honetan. Bitxandak gurutzatzen baditugu datu guztiak, Zumaia laugarren litzateke estropada puntu honetan. Momentuz deigarriena, Mikel, orantxe 3. minutua bete eta Arraun Lagunak Orio puskatu dela txanda segundo batean 6 eta 9 da. Eta lehenengo aldiz Orio Arraunen parean ere kokatu da, GPS-a dantzan ikusi dugu. Tolosaldeak 2 traineruko atzerapena badu. Abiadura berean doaz. Bai. Arraun Lagunak irtelan beti bezala hartu ditu, pare bat osta, orain abiadura berean. Zer puskatzen du, giro hauekin eta hori, Ziaboga. Hala da. Ziaboga txukun egiten duena. Inertzia horiek, izango du Ziaboga eta Ziaboga. Errenta handi bat. Berriro ateratzea. Rian Xeira bandera irabazteko. Aizea bera, nabarmen. Orain bai, laugarren kalean ere ez dugu aizerik eta oso gutxi, oso apal, 4-5 kilometro orduko ego ikutuarekin garbi eta momentu zauda egoera. 2021 eta 22an Eusko Trenligatik kanpo, Kabo nagusitu zen hemen eta orduan estropada 3 itsasmilatara jokatuta. Demorariko honena orduan 22 eta 53 segundo, 22 minutu eta 53 segundo. 2023 urtean Eusko Treneko araudiarekin Donostiarra nagusi 10 eta 24. Eta joan zen urtean Arraun Lagunakek lortu zuen bandera 11-0-0. Beraz, estropada ere monetako marka Eusko Tren Ligako lehien artean, Donostiarrarena da 2023an 10 eta 24. Haze arraunk eta biontzie, Miguel, lehia zoragarria. Ikusteko zoragarria. Segundotxoarekin jarraitzen du hor, Arraun Lagunakek, baina ea maniobra. 100 metro falta dira. 40 segundo. Zita bospala. Kiragarri markatuko du Ziaboak, Zumaia orain, Ibaika baino 2 segundo bizkorrago.
sartzen ematen du, Arraun aurretik izango dela. Piñeiro eta Aiora Belarti eta Ea ba. Naize gutxi dabil, sartzen Arraun aurretik. Estusiago Oriok. Bai. Ateratzen. Aurretik Orio. Bai, tosta bat dintzat bai. Bai, Orio aurretik. Bai, zer den, atzetik sartu eta GPS-ak orentxe aurretik atera. Segundo bat Orioren alde. Oriok Arraun Lagunaki segundotxo bat, orain Arraun parean. Gero Tolosaldea epaimaiko denborak, Arraun Lagunakek eta Oriok 5 eta 20 maniobran, Tolosaldeak 5 eta 28, Zumaiak 5 eta 32. Aurrez Ibaikak 5 eta 34 markatu du eta Astilerok 5 eta 35. Orio Arraun Lagunak, Orio, hor da burruka, Tolosaldea 9 segundora dugu. Mikel, orain, patroi edo entrenatzaileen larruan jarrita. Arriskua arraunketa galtzea. Nolabait ere, antxetatea sartzea, erritmoa igotzen hasi, eta arraunketa moztea. Hori, entrenatzaileen beldurrik nagusina. Plokari eutxi. Kusi egin beharko da, norabidekin ere, ze erabakitzen duten entrenatzaileek, hori olen kale horretatik azken metroi begira ematen du, pitin bat babestuago edo egon daitekela. Haizea aldatzen eta jetxi, bai. Ze burruka, Arraun Lagunakek branka orain aurretik sartu segundutxo bat hartu dio hori. Tolosaldea 9, Zumaia 15. Zumaia orain erne lehenengo aldiz aurreko txandan aritu diren Ibaika eta Astilleroren denboratan. Arriskua hortxe du, 4. izan edo 5. edo 6. gaurko jardunaldi honetan. Ritmoa markatzen hor Oriotarrak gogor. Momentuz eusten dio Arraun Lagunakek, bai. Iaiar. Maniobra errepikatuta. Bien bitartean uretan bigarren luzean, 800 metro falta eta bada leia handia. Arraun Lagunak eta Orioren artean. Mikel, boxeoan bezala, Krotxeta edo dena delako edo gibelekoa zenei lehenago sartu, arek eramango du. Bueno, Arraun Lagunakekoek burua hotz, Orioren maniobra azkarragoa izan da. Segundu bat ere hartu dute, patxi frantzesen emakumeek. Bigarren segundoa Arraunen alde. Hori barrutik, batzuk bezala besteek ederki atzemango dute. Hemen, kluetako ordezkaritza. Oriotarrak erne, Arraun Lagunakekoak ere zutik ikusten dugu presidentea. Telefonoa astintzen, seguru Etxaberi informazioa ematen da. Hauxe esaten, Etxabere kaleti duala. Hori da, 2 segundo Arraun Lagunakeko hori, Tolosaldea 12 da, Zumaia 16. Mentxe Arraunek treneru erdiren bat. Ritmoak ara. Arrauneko 37, Oriok. Tolosaldea eta Zumaiaren artean 4 segundo bakarri daude. Irakurketa bat Tolosaldeakoen larruan jarrita. Hurbilago daude. Atzetik dagoen Zumaiaren gandik, aurretik diren bi indartsuak referentzi bezala hartuta, urrutitxo ikusten dugu gaurko honetan Ibon, Tolosaldeak badaki, gaur baino bizkorrago eta lehiakorrago jarduten. Horrela botela esterrean eta bereekin itzein gabe, noski kaleetan ere izango da, larri bili. Orain 3. segundoa, Arraun Lagunakek hori eta informazio honen jabe izan da bi gauza. Alde batetik Arraun Lagunakekoak piztu, Oriokoi seguru ez dietela esan, gauza nola dauden une honetan. Orio kalearen ababorretik, Arraun Lagunak kalearen ikusten da Arraun Lagunakek ontzi bat garbi baduela. Eta egundoko txampa jo beharko lukete Oriotarrek azken 180 metro hauetan bandera irabazi ahal izateko. Deigarria oso Tolosaldean nora etorri den. Bigarren kalera, ia lehenbizikora. Arraun Lagunak badator, hor da Joan Alzuet.
9. garaipenaren bila datoz. 12. jardunaldian eskura dute 9. bandera. Arraun Lagunak. Nagusi, Rian Xeira bandera. Donostiarrentzat. Bai Arraun. 10:27, bai Orio, 10:30, Oriotarrentzat. Tolosaldea dator orain 3. Bai Tolosaldea. 10:40, bai Zumaia. Azkeni Zumaia Astillero eta, bueno, 300. Ara, zer da hau? 200-eneko. Une honetan, Zumaiak 10, 45 eta 46, Astillerok 10, 45 eta 48. Behin-behineko datua da, hori ere aztertu egin behar da, baina Zumaiak helburua hau horrela gelditzen bada, ondo beteta izango du, naiz eta orezko txandan sufritzen jardun atzetik Ibon. Mikel, atzo denboren kontuak eta Eskola Ligan aipatu genituen, aragau, Eskotren Ligan, 10 minutu eta 27 segundo, oso denbora ipagarria iruditzen zait, eta bestea, Arraun Lagunakek joaten 5 minutu eta 20 segundo, bigarren luzea 13 segundo azkarrago egin du. Horrek esaten dugu, ura gora datorla eta indar pixka bat badaukala. Bueno, haizea 8,2 kilometro orduko, ari ginen hitz egiten, haizeari buruz eta bar, bigarrengo txandan 5,2. Behera egin du. Bueno, bezarkadak, postasuna eta alaitasuna bueltako bidaiari begira Arraun Lagunakeko kirolarien artean. Eta Zumaiak baiestatzen da, tartea onditu eginda orain, 4. postua Zumaiarentzat, hor duzu ez elkapena. 10, 26 eta 76 Arraun Lagunakentzat, Oriok 3 segundo gehiago behar izan ditu, Tolosaldea 13, Zumaia 18, eta ikusten duzu segundu erdi bat, borobilduta, atera dio Zumaiak Astillerori, eta Astillero eta Ibaikaren artekoare ikaragarri zorrotza izan da, 100-ekotan hor begira, puntuak, Zumaia, Astillero eta Ibaika, hurbil bai, baina arrantza ezberdina. Gaurko honetan hemen Arousa itxasadarrean. 7. Donostiarra eta 8. Hondarribia. Zelkapen nagusian, Arraun Lagunake, 89, bueno, garaipen eta gauza ederra da hori, 12 jokatu eta 9 irabaztea, Ibon, ikaragarria da, ikaragarria da. Oriok 81 puntu bigarren, 3. Tolosaldea, 76rekin, Zumaiak 48, Zumaia bekaldeko postuetatik erabat joan eginda, 18 puntura ditu, arrisku toki hoiek, eta Ibaikak 40 puntu, 5. Ibaika, 6. Astillero, eta Astillero eta azken bien artean, 8 puntu daude, Donostiarra eta Hondarribia ematen du, elkarren artean, 4 estropada horietan, elkarren artean, erabakiko dela, zein doan playoffera, eta zein jetxiko den zuzenean. Astillerok, patxalaldia handi bat izan beharko luke, 2 asteburu horietan, orain duen altxor hori galtzeko. Aurrera, Eritz Hernandez. Bai, alaxe da, bigarren txanda, orezko txanda, kuekin geroago izango gara, orain lehenengo txandan aritu diren protagonistekin gara, Inge Ugarte, Ibaikako patroia, aurpegi luzeak eta amorrua zure traineruan ikusita, Astillero eta Zumaiako afera horrek ere eragin dizuela. Bai, nik uste asteburua gogorra izan dela, baina, ikusia segunduk eta zentesimak entziela gure alde ajun, baina, asteburuan nik uste valorazio orokorra eta positiboa itegula eta jendea pozita motibatu bat teatzen dela urrengo astei begira. Estropade eremuarekiko Inge, haizea badabil, ez dabil, patroi batzuk makurtuta ikusi ditugu, zuk nola nabaritu duzu gaurko egoera? Nik egia lehenengo kaletik bai nabaritzen nula haizea bat kaletik 4. kalera zijoala, eta orduan lehenengo zatian makurtu ejuta erabakietela, eta bai esan diatela orain bigarren txandarako haize gehiago altxa, haizeak gutxitu indula.
Inge, oker espanail 5 estropada geratzen dira, estropada politenak ere geratzen dira, ez dakite ze helbururekin Ibaika hemendik aurrera, ez dakite beheko postuei beldurrez, gorako ambizioz, nola zaudete? Nik uste ekipoa momentu on batean dagoela eta berriz ere sentsazio onak bilatzen egala entrenamendutan eta estropadetan ere, eta jendeak gora behiratzen dula eta hori laugarren postua lortzeakin gaudela buru belarri. Oso ondo Inge, zorionak egindako lanagatik eta buelta ona izan Euskal Herrira. Eskerrik asko. Listo. Bueno, datuak errepasatzen ari gara, protagonista bat entzun dugu, geroxeago, seguru, Arraun Lagunakeko ordezkariren bat ere izango dela hor, eta Arraun badator orain agintarien ontzira, sariak eta bandera batipat jasotzera, eta horren ostean egingo dugu tartea. Ikus dezagun, momentuz Arraun Lagunakeko kirolariak hurbildu dira, baina agindu zehatzaren zain daude. Zer esan nahi du hori? Oraindikan ez dagoela finkatuta, patroirik onenari dagokion sailkapena. Guri papera ere ez digute ekarri oraindik, eta horrek esan nahi du epaimaian hor zenbakiak egiten ari direla. Eta hauxe da, sailkapen nagusia. Maider Etxanizek 64 puntu, Miren Garmendiak 64, eta Nikole Maroño gero, orain arte lidera zenak, 61, Nerea Perez 4, 5 Joan Alzuet, eta Arraun Lagunaki esan diote. Lehenengoz, Oriotarrak hurbildu behar direla, Euskal Irrati Telebistak eskainitako sariari dagokion elastiko hori jasotzera. Eta Oriotarrak oraindik urrutitxo dira, baina badatoz. Jaso dute deia eta badatoz poliki-poliki. Bueno, gaurko burruka honek eta Zarauzko lehiaren atarian Ibon kokatzen dizkigu Arraun Lagunak eta Orio hautagai nagusi bezala. Ez dakit Tolosa nolako goraberekin eta ibili den asteburu honetan, Tolosa aldeak erakutsi digu, gainera itsasoan eta gehiago, duela maila handia eta hautagaia dela garaipenen lehian dudarik gabe, baina asteburu honetan Galizian ez dugu Tolosa aldeakoen mailarik egokiena edo onena ikusi Ibon. Hori da, nik uste dut gaur-gaurkoz eta emaitzak hor daude, Arraun gaineti dagoela eta gero Orio ere Tolosaren gaineti dagoela. Noski, Tolosak erakutsi du, batez ere itsasoan bere mailak gora egiten duela, emaitzak hobeak dituela, eta egun batera edozer gerta daiteke eta banderak 3 hauen kontuak dira. Orain, urte hasieran iruditzen zait denok Tolosaldearengatik zerbait gehiago espero genukela. Orioren inguruan zer? Hortxe dagoela, gain gainean, gaur ere 3 segundu pasatxora, Oriok egun bat izan zuen txarra, oso gainera, Hondarribian, eta zailkapenean dagoen zuloa batez ere horregatik dago. Eta esan gabe doa, liderrak, Arraun Lagunakek, gaur ere bai 3 segundurekin, baina aurretik bukatu dela eta aurrek erakusten duela, momentuz onena bera dela. Eta zailkapenak ez diola gezura. Oriotarrak ari dira hurbiltzen, eta berehala jasoko dute elastiko hori. Gogoratu, gaur Miren Garmendia 8 puntu bildu dituela, bigarrena Etxaniz izan da, Oriotarren patroia 7 punturekin, Astilleroko Lara Fernandezek 6 jaso ditu, gero Naroa Goikotxea, Zumaiarren patroiak 5, eta Nerea Perezek jarraian 4, Alzuetek 3, lider bezala aritu dena Maroñok 2 eta Ingi Uertek 1. Hor dira Oriotarrak, alegin gogorra egin eta gero, maniobran estropadaren buruan ere kokatu dira, baina ezin mantendu gero. Irabazi egin nahi, orain, kontsolamendua, orain triste egongo dira, irabaztera etorri, eta hor gertu ikusi, eta orain ari dira, porrot hori ez da, nola baitere, digestioa egiten, liseritzen, baina mailari begira eta distantziari begira, eta datorrenari begira batez ere, gain gainean. Bai, beste dato bat orain ari nintzen begiratzen, luze bakoitzeari daukion sailkapena. Arraun Lagunakek 50 eunen atera dizkio hori lehenengo luzearen amaieran, eta gero Arraun Lagunakek hori bueltan 2 eta 59 atera dizkio, eta hortik etorri da garaipena Donostiarrentzat.
Eta beste dato bat, Tolosaldeari buruz jardun gara, lehen luzean 3garrenak izan dira 8 segundoko atzerapenarekin, bigarrengoan 6garrenak 5 segundoko tartearekin. Hurbilago bai, baina beste denak ere hurbilago ibili dira bueltako luze horretan. Bigarren kalera ere etorri dira, metro gehiago egin ere bai. Haizeak lehunaldia ikeragarria, bai. Momentuz, Eta egun argia dugu. Han kanpokaldeko uarteak eta ikusteko jaan antzematen da, belaino punto bat, baina eguraldia aparta. Eta, bueno, etxaniz azkenean hor da, agintarien ontzian, Euskal Irrati Telebistaren elastikoaren biladoa, eta Borja Rodrigo, Teka Ligako presidenteak berak eman dio elastiko hori, eta liderrak hortan behintzat patroien zelkapenean hori jotarrak ditugu. Eta horrela agertuko dira Zarauzko Ikurriñaren mila urrengo larumatean. Denboraldia badola aurrea, Mikel. Bai. Andramari eguna, Ostiralean, orentxe, udara abuztu bete-betean. Bueno, Andramari egunean, KE Liga eta ET Ligak izango dituzue, ikusentzuleok ikusgai, Kastrotik. Oker espanago, emakumeentzat lehenengo txandan 9 dira, 4 jarriko dituzte, eta horrezko txandan 5 kaletara, eta gero estropada polita, eta oso garrantzitsua, goiko postuak ondo finkatuta daude, baina bekaldekoan zute izugarria dago, eta besteak beste, Kastroko utzia, Kastreña elkartearena dago hor, baita ere Kamargo eta baita ere Hondarribiaren peontzia, eta hor bat zuzenean jetxe egingo da, eta beste biak playoffean arituko dira, eta hor playoffean hori joren bigarren ontzia zuzenean igota gero, horre saltza handia dator eta burruka polita, eta playoffa beti du, arrisku hori eta tentsio handi hori, eta bueno, horretarako erabakigarria izango da datorren ostiralean zuzenean, gure lehenkatearen bidez eta gure internet orrialdearen bidez ikusgai izango duzuen. Orain bai, Arraun Lagunak hementxe da, Boiroko San Juan eta Zarauz, banderaren bila. Ete Ligan, San Juan eta Zarauz. Bai, nagusi, oso nagusi. Eta elkarri mokoka eta estropada bikainak ari dira eskaintzen. Bai, hor kaiku ibili da tejoka, baina oraingo honetan playoffa urrutitxo geratu da Sestaoko entzat. Liderago, 8 puntu Arraun Lagunakek, hori 9. bandera. Urteko denboraldiko unerik gozoenean. Txarrek ez du izan, lesionatuak ere errekuperatuta, guztira altzuet alde batera utzuta 15 estropalarik, Arraun egin dute, Bengalizian. Hor da, Euskotren ligari dagokion elastikoarekin joan altzuet. Irripartxu. Ipar Euskal Herritik etorritako patroia. Posten gara. Aipagarria da baita ere Maider Berok arraunlariak klub honi eman dion bultzada eta errendimendua, bi bandetan aritzen da. Azkeneko 3 estropadak, 3 tosta ezberdinak. Oso estriborretik 3 baborrera eta gaur kontrankean baborretik. Arraunlari baliotsua eta patroia ere, hementxe da, Andrea Astudilori errelegoa hartu eta hor gora beratxoren bat izan arren, lan ederra egiten eta entenatzailearen da taldekideen konfiantza irabazita. Hauen buelte izango da itzulera Euskal Herrira, Miguel. Ikustekoa. Rian Xeira bandera. Hortxe da, Joana Altzueten eskutan. Berjondeiela. Zoriona. Begiratenak, zutik jarrita. Bueno. Hau da, kirolaren aurpegirik politena. Eta Margarita Hermo, Anderea, Gehalza Rian Xeira etxeko kanpo harremanetako arduraduna izan da, bandera eman diona. Eta orain Arraunak goian dituztela. Errematea emango diogu Euskotren ligako 12. Jardunaldiari. Rian Xeira bandera Arraun Lagunak entzat.
Orain artean, 12 bandera izan dituzte jokoan eta 9 lortu ditu Donostia Arraun Lagunak elkartea. Gora Arraunak, zorionak Arraun! Eta irudi honekin, bagoaz, iragarkientzat beste tarte txiki bat, eta jarraian, gizonezkoen lehia Euskolabel Ligako 12. jardunaldian, Boiroko 35. bandera izango dugu jokoan. Orantxe arte.